Bideo hontan ikusiko dugu nola sortu iragazki eta etiketa bat jasotzen ditugun korreontzat. Hortarako, ezarpenetara joan beharko gara eta ikusi ezarpen guztiak aukeratu. Hemen, iragazkiak eta helbide blokeautak aukeratuko dugu. Eta sortu iragazki bat. Hemen parametroa hartzailea izango da, eta gure EPS-eko helbide elektronikoa idatziko dugu. Sortuko dugu iragazkia eta aplikatuko diogu etiketa bat oraintxe bertan sortuko dugula. Hortarako, hemen etiketa berria aukeratzen dugu eta izen bat ematen diogu. Adibidez, EPS. Behin etiketa sortuta, aplikatu dezakegu iragazkia bat datozen elkarrizketekin. Sortzen dugu iragazkia eta momentu honetatik aurrera jasotzen ditugun korreoak EPS helbidean etiketa hau edukiko dute.